argi dago, Nafarroako gobernua egon dela, badagoela, eta egonen dela biktimen alboan. Egon zen Altsasukoa gertatu eta berehala, kondenatu egin zuen gertatutakoa, eta bere elkartasuna erakutsi zien Altsasun orduko gertakari horretan agresioa pairatu zuten pertsonei. Elkartasuna presidentak berak erakutsi zien. Handik onat gertatutako guztiaren aurrean esan behar duguna da, ez garela egonen. Gaur atzaldean egindako deia horretan, izan ere deia egin baita hain zuzen ere Nafarroako instituzio publikoen kontra. Esanez, aditzera emanez, Nafarroako instituzio publikoak badaudela agresoren alde eta hori gezur borobila denetik, hortik aitzin ez du zentzurik bat egitea horrelako manifestazio edo kontzentrazio batekin. Nafarroako gobernuak argi eta garbi adierazi du zein den gaia eta gertakari honen aurrean duen iritzia eta gertatzen ari denaren aurrean zein bere jarrera. Eskatu du justizia, eskatu du proportzionaltasuna, eskatu du errespeta dadila errespetatu beharreko dena eta eskatu du eskatu zuen, baino baita ere Nafarroako auzitegi gorenak eskatu zuen bezala, hau Nafarroan egin behartzela epaitu. Ez da impunidadea eskatzen ari, justizia eta proportzionaltasuna baizik. Hori da egia, eta hori da Nafarroako gobernuak defendatzen duena. Ikusi dugu nola esan didena inbeste gauza egia ez direnak, bueno, pues, gure ardura da, egia zabaltzea ere bai, eta ozenki esatea zergatik gauden tokian, zergatik gure posizioa den badena, eta zer aldarrikatzen dugun. Ez olik Altsasuko kasu honetan gertatutakoari helduta baizik, eta oro bat justizia, proporzionaltasuna eta berme osoa.